Nik aukeratako liburuaren izenburua Amodioaren gazi gozoak da eta Aitor Aranak idatzi zuen. Ni hirugarren DBH nintzela irakurri nun, eta Jone izeneko neska batek lau urte zitula bere gurasuk erran zioten Berrota izeneko baserri bat erosi zutela erratzun. Eta berta joanen zirela udan eta aste burutan. Eta Jone ekaitzongi pasatzen zuen baserri horretan. Gainere lengusuak eta denak elkartzen ziren eta aitzongi pasatzen zuen. Bina onditu zen eta nahiago zuen lagunekin gelditu baserrira joan bino. Bino azken urtea bezala bere guraso konbentzitu zuten joateko. Orduan egun batean baserriko sabaian zegoela txukuntzen kuadernotxo bat aurkitu zuen, eta hasi zen begira, eta gohartu zen Miren Urkiolaren egunerokoa zela, eta orduan irakurtzen hasi zen. Miren jaio zenean bere guraso biologikoek monjetara eraman zuten, eta monjetatik familia batek adopzion hartu zuten, eta famili hortan atxe alkoholikoa zen, eta ama gaizki tratatzen zuen, eta Miren eta bere ama ez ziren triste bizi ziren. Eta gainere familia hortan ez zuten sobera dirurik, eta ordu nahian anaiari saldu zioten Miren. Etxe horretan ere Miren ez zen sobera ongi bizi, esklabu bezala bizi zen, ez zioten sobera ongi tratatzen, eta liburuan zehar hilketa ugari gertatzen dire, amodiozko histori batzuk ere gertatzen dire, eta niri liburu hau asko gustatu zait, entretenigarria delako, hilketak eta historio entretenigarriak kontatzen ditu, bino beste aldetik tristea da ze Mirenen bizitza oso gogorra izan da eta hori gainera irakurtzeko erreixa da eta liburu hau irakurtzea gomendatzen dut.